17 urte nituela gogoan dut dantza taldearekin bidaia egin genuela Inglaterrara, dantza jaialdi batera, eta askorentzako zan lehenengo aldia, hegazkin hartzen genuela, eta hori guztia dut. Aeroportura iritsi ginenean, hegazkinetik jetxi, eta pasaportea erakusteko garaian, ba, gure institutuko ingeles horrekin inorretzen ausartzen, baiaran lehenengoa jartzen. Eta azkenean, bueno, ni jarri nintzen, eta iritsi nintzenean garita hortara edo, ba, izona berez bertakoa zen, baina emakume euskaldun batekin ezkonduta zegoen eta euskeraz ba, primeran egiten zuen. Eta orduan, ba, bueno, hasi ginean bilok euskeraz izketan, eta pasa genituen igual 5 minutu edo, ez? Azkenean dantza taldeko guztia, ba, harrituta, pentsatuz nire primerako ingelesa nuela, eta ze elkarrizketa luzea eramaten nahi nintzen. Niretzako sorpresa handia eta gizona ere pila bat poztu zen talde euskaldun bat zetorkiolako nire atzetik.